Ramoni! Venga! Oi, eske, hemen jarri zait, ba, hola. Ramoni, ahi zure txanda. Bakizu, eske, limakua, oi. Limakua jarri altzaizu. Zorako zerbait, bai. Nea, limakua. A ber, nik korrika iten ez zain jartzen, baina ritmo aldaketekin, bai. Eta, claro, zer daka korrikat, ritmo aldaketa. Osa, hombre, zatik bat dihoa zuaz batzutan, askar, beste batzutan, hola, jendiak, bueno, ze... Ramoni, baina zukin bezuna da, zure erritmora egokitu zure arnasketa, zure oinkadetara, Ramoni, oinkadetara. Ra, a ber, zuzertzea, pronador o supinador? Dora, ni nadora. Ez dakit, baina... Hor... Zertik asko batzutan askar da beste batzutan mantxo? Karo, Ramoni, oi, lekuko hartzeunan arabera izatea. Ez da berdina, lekuko hartzeunian... ikastolak... Bai... Edo... jubilatuk. No, claro. Atletismo taldiak. Claro. Ez da berdina, ez da izango, ez. Claro. Hain pentsatzen ez da, ez da berdina ere hartzen badu EH Bilduk o Partido Popularrak, o sea, alderdi popularrak. Ez da berdina izango. Oiek, oinkadare desberdina. Desberdina. Batzun pronador, bestia supinador. Bai, hauek dor gainea, bai, dora gutxi, bai. Gio, badaudere, bai, hor motibatuak, recto jun beharrian, lekuko hartu eta alde batetik beste asteia, irabiakia egiten. Ja. Oiege erritmoa, ba mantxotzeu eta aldatzen. Ja nahiko ridikulo egiten goaz, eta bain bestiako, ikusi dut, hola, haundik egiten, nahikoa da, kauatzean, zu tontak egiten azteko. Baina badaude, bai. Aizu eta guain, lekukoak inaiziala, oi, nola itea? Osa, lekukoen norka amateu? Zeitea, zosketa bat hola Euskal Herri mailan? Datzanteatzen, o zer dago, hola, Euskal Aldean bezala, izan zaitu eskola, lekuko prest eta lekuko bizio, nola da, eta... Ba, hoi, ez da hola egiten, baina egila da batzuk, ba, lekuko prest diana, eta beste batzuk lekuko bizi. Ara? Bai, ze aurreko urtean, hiriburu bateko alkatia egertatu zitzaion, oso prest zehola, baina bizi etzan dibili. Sonatua izan zan, hoi. Ai, bai, hor pasatzen ikusi prestak, bai? Bizi ez? Ai, ene! Euskal Aldean bezala, txapa eman behar dela! Bai, jakiteko, ene! Ene! Baina, tira, bai, ai, eta lekukoa? Karo, zuk bakizu zeintzuk emateuen lekukoa. Zukin behar dezuna da kilometroa erosi. Bai. Oire erositea. Eta zetik ez du erosi baleno? Ja. Ja ben jarrita, euskerak ez du ba mereziko. Hola, Ferminek esatun bezala, jongo ginen. Gure erritmora! Gure erritmora! Nahi, noizun eze. Baina, hor, zukitezu, kilometroa erosi. Nahi? Eta ge hor dun, zuk hor lekukoa ematezu. Eta batzutan, lekukoa erosteue, elkarte bate, baino gehiok, aldi berian. Kilometroa. Karo, ondo. Eta gero arazuak. Ze hor zeinek emateu lekukoa? Elkarte bakoitzean, hogeita marreko kideko elkartea bada ere, horre ongo da, eh? Imaginatzen, bilera hoi, eh? Nik aspaldi ez zetela, hola, eamaten, sango batek. Baina berdintzait, bestiak, eh? Nei berdintzait, eh? Hora, baina emango nuke? Ez dakit inorrek ez badu nahi, nik hartuko nuke, eh? Oh! Bestiak! Nik eamatea esu nik edai! Baina berdintzait, porque bakizu nola gehan gu, eh? Nola gehan, hola. Nei berdintzait, baina, uste tokatzen zaidara, eta bestiak. Nei berdintzait! Ta batek esango! Ba denok! Denok! Oida, oide gu oso guria da. Demokrazia bezala, oi guria. Erre gintzako jendia geha, eta ba denok batea emango deu, karo. Baina horre arazuak. Zege horrik uste dituzu lekuko bat eusten hor. Esku guztik, tiraka. Eta oso ondo, egoerak bat merezi du, irrifar bat eta baina batzutan ikuste. Tak. Hola nola ez dira jarriko limakoakin. Ja, gara, azteutik, oidena jasotzen. Ene. Eta... Lekuko hori nondago. Porque entzun dakat... Asierako ediziotik, berdina... Oi, inorrek ez daki! Ez daki! Oi, inorrek!
sekreto, oh, oi, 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 oi. Sekreto nazionala. Top sekret. Nune ongoa? Amurizan etxian igual. Amurizan etxian. Nire nahi daka? Bueno, ez aitak, hombre, aitak. Hasierako edizion. Aitare ezauna omen da, ez? Bai, bada, bada. Bueno, ja. Bueno, tira, baina ez da akarri lekukoa. Osa, bakizu idatzi bat iteuela. Karo? Oie, inork ez dakin hork egin duen, ez da nondagon, nondagon igual, oi, baina zer jartzen duen? Karo, eta eskerrek idatzia lekukoan barrun dijuen. Karo. Ze, klaro, lekuko hoi Euskal Herri guztiak hartzeu. Oh. Dena, eskuz eskudoa, eta hor, eskerrak hor barrun daun bestela izerdiakin, eta jene guzti, eta bakterio guzti horiekin, oi, gehozen gozan irakorri. Ja, plastifikatuta nagoa, ez da. Eta egurra porosua eta hor sartuk. Zer, ongo da, gero irikitzeu eta iteue hola, como normal. Nik teoria dakat. Zina. Zuk, oi, lekuko hartu. Bai. Eta horrein daitezke, nola esatea, proba de maternidai, paternidai. ADN! ADN! Eta hor jakingo genuke Euskalduna nondik gato zen. Hor informazio guztia da. Karo! Hor, gure esentzia hor lekuko horretan. Karo. Ta jakingo genuke nordan benetakoa eta norraidan txitsitsi. Hartu aldezu naiz bait zure bizitza lekukoa, eh? Hartu aldezu. Hor. Ez, bai, ez, badakigu. Hor jarriko luke norden euskalduna eta norrez. Hombre, hombre, benetazkoa. Eta gero, oigila da, ba, bakterioa eta oi, ba. Oide. Bizet igual, noizian ben garbitzea ondo etorreko zahela, eh? Ba, ala ere, bakigu, hor dauden bakterio guztik euskalduna dira. Oi, bai, guriak. Jokungo geha, uhu, baina euskaldunak izango geha. Uhu, ez. Hoi ingo geha Andaluzina, hemen, ez da hola gaxotzen, hemen, nola, ez dakit. Hemen, baina hoi egoaldian. Egoaldian, bai. Iparraldean? Esu, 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 guria. Eta, bai, eta atxe mutua. Esu. Euskaldunak ala ite deu, nik uste. Eta bakteria euskaldunak, besolako. Aizun, baina honea zertatorregea, berotzea ez? Venga, ala. Estela, geho, bai, gu oso euskalduna, baina geho, korrika ez deu ingo. Venga, zukuzte zuen beharrezkoa ala. Venga, gora, Ramoni! Venga, gora! Jo nola tokazu lekuko atzok. Makila atzetzu, baina... Ibintzeko, hain lekuko atu batzuta korrika, venga! Venga, nadora. Venga, mi nadora.